konturatu gara aldira ura eta bizikatzeko materiala batzuetan ez ditu erabiltzen modu egokia. Kontsumo gehiago guzti. Vale, osea, que hemen nahi izate erudiontzio hori azemota behar da nabar, bai? Zeke, bai, eta ez duzatek zuek gauzatzen nahi egin dituzuna eta konpondu behar dugu gola. Kaso behar gola dut. Vale. Hortan ari dugea. Egon daitezken isuriak kontrolatu. Mendibideak oinez ikastetxera igotzeko garbi mantendu. Eta ibaiak eta bideak zaindu. Beraz, ibai inguru kontakta izatez, mendi eta ibaien ikastetxa oinez. Baina bideak txuko mantendu. Bale, daukagu gurat iruria, baina bidea eta ibai inguruz ez derrez, ez? Hau kenduko dut hemen dikan, jarriko dut hemen. Eta jarriko dut hemen ura inguruan beste ideiak dutzo bat. Ados? Petra. Komposta egiteko edukiontziak eta zaborra eta zailkatzeko zakarrontziak kaletan eta parketan. Kontenedore gehiago jartzea. Hondakinak gure planetan duten eragina hiritar guztiei adieraztea. Plastikozko poltsak erabiltzea debekatu. Birziklatzea. Hemen, enuen medikan birziklatzeko edukiontzi gehiago, garratigune gehiago, komposta gaiatera doren, baino ideia emerikanikoa, beste honekin babea. Izezen, zailkapen gehiago sartu diremen, baino hondakinen inguruko ideia dira dira. Zeba? Azoka gehiago egitea. Azoka gehiago auzo guztietan eraikitzea. Truke egunea auzoan sustatu. Truke azoka gehiago antolatu. Hau da, auzoetara zabaldu eta maizago egin. Azoka eta truke egune gehiago. Bale, azokak izaten dezuenean elikaduraren sartzen da hor, edo bestelako azokak zeitzate? Azokan, truke azokak nagusikian dela lan ideia da. Bai? Ordu lehenikan ere gabenunaren, bigarren eskuko objektua salduak izateko bideak erraztu, ideia horrekin ikin daitek ez da? Bateratzen dugu orduan, talde batetik ditugu hondakinak eta berziklak eta edukiontziak eta bar, eta bezala ditugu azoken inguruko ideia. Ados? Hau, garraia